Arratsaldean eta ongi etorri guztioi gaurko ekitaldi honetara. Gaurkoan, zuen aurrera oso pozik nator. Udal hauteskundeen atariko honetan, alkategai berria eta talde indar berritua aurkezten dizkiogu Usurbilko herriari. Atzera begiratu eta denbora oso azkar igaro da EAJ-PNV udal taldearen gidaritza ardurak hartu nituenetik. Gaur benetan harro nator. Katea ez baita eten. Ilusio, ideia eta proiektu eraberrituak dakartzagu lanerako gogoz datorren zerrenda buruarekin. Gaztea da, baina eskarmentu zabala du. Lanerako gaitasuna eta gauzak eraldatzeko eta hobetzeko ilusioa. Orain gutxi, bere bizitza proiektua Usurbilen garatzea erabaki du. Ziur naiz, Usurbilen pozik eta gustora biziko zarela. Herria aparta bai dugu, baina argi daukat ere Usurbilek zurekin asko daukala irabazteko. Herriari ekarpen zabala egiteko gaitasuna duzu. Usurbil hobeago bat posible baita. Hartu dezagun txalo bero batekin, etorkizuneko Usurbil gidatuko duen Xabi Otxoa. Mila esker, Josune, zueit politzen gatik, eskertekoa, itzorreik entzutia. Eta mila esker bai, gerturatu zaeten guztioi, nietzat benetan oso garrantzitsua dauzuek hemen egotia, eta zuen babes hori gertutik sentitzea, eskertekoa. Eta guzteko jaten bai eskertzea, hasi aurretik, Eusko Alderdi Jeltzaleko Usurbileko taldeari, nion jarri duen konfiantza guztiagatik, azkenean, hau nietzat erronka bada, erronka gogor bat izango da, segurazki, baina ilusioz beterik nator eta gogoz eta indarrakin. Beraz, eskerrak taldiari nigan konfiantza hori jartzearren. Gero bai, guztu jaten eskertzea, azkenengo 4 urtietan eta lehenauti be, lanien egon diren zinegotzi eta batzokiko taldeari, ze benetan euren lana nire abiapuntu izango da, eta abiapuntu hori erabiliko nik nire etorkizuneko proiektuak garatzeko. Eta nola ez, azkenien nirekin batera konpromesu hori hartzeko ausardia eduki dagoen jendeai, mila esker, benetan, eskerrik beroenak nire taldeari. Azkenien nire taldea zoneukon atzien, nire hautagaitzak hemen ezaukon zentzurik eukiko. Orduen, eskerrik asko benetan guztioi. Eta, beste ibari pasako gare taldekideen izenak izendatzera, zikonaz 13. bera. 13. postuan Jose Mari Zubiria daukogu, txalo bero bat. Amabigarren postuan Lourdes Jauregi Berri. Amaikagarren postuan Julian Beraetxe. Amargarren postuan Juan Mari Zubeldia. Beratzigarren postuan Sandra Arrieta. Zortzigarrenian Mari Josi Bargoien. Zazpigarrenien Carlos Pérez. Zigarrenien Aurtzane Egibar. Bosgarrenien Mirari Azurmendi. Laugarren Andonia Etxega. Hirugarren esautu duzuen pertsona bat eta aspalditik esautzen duzuena, Josune Urkola. Bigarrena Iban Iriondo. Eta, azkena ni neu. Ni neu, Xabi.
Asko, segurazki, galdetuk gabe, zein da hemen plazardizen jarrian gazte hau, ez? Bueno, ni 31 urteko euskaldun eta abertzale ganaz, dakizuen moduan Aretxabaletan jaio nintzen, eta oin erabakiot nire bizitza proiektua Usurbilen garatzea eta Usurbilen bizinaz. Eta, azken aldean heldu jatolako zurrumurru txiki batzuk esaten dana, ez nazela Usurbilen bizi, ez? Ni uste, ala garaia txutxumutxu horreik isilarazteko eta bingoz argi eta garbi plaza honen erdixen esateko ni Usurbilen bizina zela eta bertan ingotela nire bizitza proiektua. Eta aurrera jarraitu horretik, guztoko jaten, Usurbileko herritarrei eskerrak ematia. Eskerrak ematia, eskuzalik hartu guztie, eta benetan beraien berotasun hori sentidu dut lehenengo egunetik. Beraz, eskerrik asko, bertako herritarrei, holako eskuzalik hartzeagatik lehenengo egunetik. Azkenien, etxien formakuntza eta gauza asko jaso dut. Horritatik garrantzitsuena, nik esango nahan dela, errespetua eta gizakien eskubideak guztien, edozerren gainetik dagoela, ez? Hori da, etxienak utzi guztien balorietako bat, errespetua, maitasuna euskararekiko, Euskal Herriarekiko, ingurumenarekiko eta bestiekiko. Eta azkenien, hori labur biltzen da, askatasunarekiko maitasun batean, ez? Baina, askatasunarekiko maitasuna beti errespetutik, beti errespetuakin jokatuz. Eta gero, formazio aldetik, nundik noa ibilinaz ni urte goetan. Egon nintzen ikasten bide eta portuetako ingenieritza, segurazki batzuk ezautuko zu hobeto igual ingenue kaminos. Eta, azken urtien sartu nintzen ikastera enpresen administrazio eta zuzendaritza da masterra, oin laizter bukatuko dena. Eta lan munduan, egonaz ingenieritza pribatu baten, horre urte desente eman ditut, egia da, erosotasun baten bizinitzela, postu finkoan aukan, baina konformismo horretatik ateatzeko, nire ezin egonak baditut, eta ekintzaile izeteko autu egin hauen, eta, enpresa utzi, eta ekintzaile izeteko beste enpresa berri bat sortu dugu, nik eta beste bi bazkidek. Eta, hor beste erronka bat daukotie zabalik, eta horrei ekingo diot. Gero, esan leike, udalgintzan baukotela esperientzia. Aretxabaletako udalien zinegotzi izenaz urte honetan, hirigintza zinegotzia. Eta bertan, momentu deixente pasaitut onak, batzu txarrak onartu dira. Momentu txarrak pasatzen dira bertan. Eta, gainera pandemia dala, ez dala, presioen gorakadak, lizitazio hutzak, hor, gauza asko ikasitzu bertan, esperientzia hori nik uste dut baliagarri izango dela bedai Usurbileko udalien lanien egoteko. Eta, gero, batzar nagusitan egoteko batzarkide izeteko aukera eukidot legaldi honetan. Bertan ikuspuntu ezberdinak ikusi ditut, asko ikasi dut bertan, esperientzia asko jaso dut, eta nik uste dut, heldu dela momentua, etxean jaso duten balore guzti horrek, maitasun guzti hori, eta ikasi duten guztia, bebai, Eusko Alderdi Jeltzalearen eskutik ikasi duten guztia, berriz, bueltan, herriari bueltatzeko. Eta, zein leku hobiagoa, hemen Usurbileko plazan, Usurbildarrei, hain eskuzabalik hartu guztien Usurbildarrei, nire ezagutza eta maitasun guzti hori itzultzeko. Eta, Usurbildar berriako iritsi berria izateak bebai bauko abantaia batzuk, erregintzan batez azkenien, ikusi gotena da, Usurbilak baukola indargune asko, baina, baditzula bebai, ahultasun puntu batzuk, o gabezi batzuk. Gabezi horrin artean, nik ikusi gotena hemen, gauza asko ontzat ematen diela, agian beti horrela zautu dielako, o gaztetatik ikusi dielako,
baina gauza askontzat ematen dira, baina baliteke be bai izatea konformismo edo sumisio baten murgilduta bizi garelako izatea. Duen, konformismo horrek eramaten gaitu itzaltzera eramaten gaitu. Eta itzaltze horrek eramaten gaitu eriotzera. Eta hori da, ekin nahi duguna Usurbilen. Usurbileko herria eta girua eriotzera eramatea, hori da nahi duguna ekidin. Horretako dugu talde indartsu bat, talde berritu bat, ideia berriekin, eta erronka honei aurre ingo dutzen talde indartsu bat. Bueno, gero bai, azken aldian batzukin eta besteekin elkartu gare, ni eta taldia, kalian jendeakin hitzaiten egon gare, eta egia da, etxipena nabarmena dela, nekia be nabaritzen da jendean artean, baina nik pertsona guzti horrein konutzen esan gauza bat. Oraindik ez da berandu, gariz gabiltza eta horretako gure alderdia prest dago. Eta Usurbilen, urrengo 4 urteetan, historia osoan zehar egonda moduen Euskal Alderdi Jeltzalea bide lagun eukiko gaituzte. Horregatik, herritarren beharrak entzun, eurekin partekatu, ikasi, aztertu eta konponbideak bilatzen saiatuko gare. Batzukan ezingo da, beste batzukan lortuko dugu. Herriko mugikortasunari dagokionez, ni ona iritsi nintzenean, saiatu nintzen ulertzen herri barruko bidegorri sarea. Ondiban, hilabete batzuk pasabitxut edo ondiban ez dut ulertzen. Ez dakin nun azten den, nun bukatzen den, konexioan nun da zen, plangintza falta nabarmena da. Eta azkenien hori, kudeak eta eskaz baten isla da. Eta gero, behai ona iritsi nintzenean, ikusi namen, herriko sarrera bakarra, N6 sarrera hori dela, arriskutsua da, jende pila dabil, oinezkoak, bizikletak, herriko sarrera bakarra hori izatea, herri batentzat, nik ez dut nahikoa ikusten, eta gainera segurtasuna jokuan egon lehike, ez? Horretik, proposatzen duguna da, aritzetako zerbitzu gunetik, kale sarreraino beste errepide berri bat irekitzea, eta hori doie pixkat beste proposamen batekin dela Usurbilen iparraldien hordaz luzail batzuk, proposatzen duguna da, luzail horretan etxe bizitza berriak garatzea, gaztian emanzipazioakota laguntzeko. Ideia guzti hori lotuta jongo litzake aritzetako sarrera berriakin. Honek prozesu bat daka, hau ez da egun batetik ez da egiten, prozesu luze bat dauko, eta bitartean zer egin, ez geratuko eskuak poltsikoan sartuta. Bitartean ingo duna diputazioakin batera, foru aldundiakin batera, Usurbileko sarrerak, gaur egun dazen sarrerak egokitu. Azkenien sarrera horreik, segurazki hona etorri zarenean ikusi dozu ezabako sarrera dien, eta eskatzen duguna da, sarrera horreik pixkat egoitzea, biridugune batzuk itxea, dazen biraketa itxi horreik konpontzia, eta gero, pasauko gare beste kai batera, ona iritzintzen harritzu sustena, dala atezateko zaborbilketa sistema. Argi eta garbi esango dugu, guk proposatzen duguna da sistema aldatzea. Atezateko zaborbilketa sistema kendu, eta ontzi bidezko zaborbilketa sistema jartzea. Horia proposatzen duguna. Demostratu da, ekonomikoki askoz jasangarriagoa dela ontzi bidezko bilketa sistema. Bebai, birziklatze tasak demostratu da, antzekoak mantentzen diela eta lortzen diela, eta beste gauza garrantzitsu bat, herritarrek askatasun oso eukiko daue nahi dauenean zaborra botatzeko. Eta ez die egongo mugatuta, ez vigilatuta, ez zerbait ez badu egiten, o ontzi bat ez badalin badu bateatzen, ez teiz egunetan, ez daue izunik jasoko. Orduen, proposatzen duguna sistema aldatzea. Azkenien,
nik pentsatu, zertatzen, ondoko herriko herritarrek gu baino eskubide gehiago daukiela? Zagatik eurak aldaue bota zaborran edauenien eta guk ez. Ezera, bigarren mailako biztanlea? O zer? Horregatik, dugu sistema aldatzea. Gero, pertsonen babesa eta sartze eta zaintza politika aktiba bultzatu ditugu. Azken, oindala bi aste, entzun gauen, Madalen Iriarte, etorri zala ona, Usurbiera, eta saltze zauen Matiako proiektua Bilduren lorpen gisa. Nik gauza dago, esateko, horre, nik eta suposatot, nire talde guztiak bai, hor, Matian proiektu aurrera atera baldin bada da, Eusko Alderdi Jeltzaleak Foru Aldunditik bultzatutako proiektua izan dalako, eta ez EH Bildun lorpen gisa izan dalako. Azkenean, berdin da, herrigintzan nik uste dut berdin dara nork lortzen dauen zer, nork proposatzen dauen zer. Baina, bebai uste dut, denbora guztian zintzotasunez jokatu dira. Eta ezin dara ibili, gezurrak esaten alde batetik bestera. Zintzotasunez jokatu dira, naiz eta proiektua beste batena izan herriarentzako ona baldin bada, hori defendatu diko da. Eta gero, hola, pintzela txiki batzuk emango ditut azkar, egan pixka luzatzen ari da. Proposatzen duguna da, enpresa teknologikoak erakartzeko industria gune berri batzuk eraikitzea, eta da zen industria guneak bebai eraberritzea, enpresentzat erakargarriagoa izeteko, eta kirolari dagokionez hola ideiatxo bat, proposatzen duguna da eskubaloiko kantxa estali berri bat egitea, gaur egun kiroletxean dauen kantxa baten zati bat aprobetxatuz. Eta gero proiektu estrategikoetara begira azpiegitura berriak erakartzeko politika proaktiboak garatuko ditugu. Eta hor, segurazki Ibanek lagunduko duzku aipatzen zintzu diren politika adierazgarrianak. Txaloa, mesedez, Ibanentzat. Josiari, atalde guztioi. Zer proiektu azaltzia ondo dago, baina uste dute garrantzitsua dela nola burutu behar ditugun. Usurbilgo udalak nahi eta nahi ez jokatu beharko du lankidetzan, adostasunean, akordioan gainontzeko erakunde guztiekin. Bai diputazioarekin, bai jaurlaritzarekin eta gainontzeko erakundeekin. Zestran eta borrokan egon beharrean, uste dut momentua dela akordioetara, adostasunetara eta bide lagun izateko momentua dela. Eta horrela, Usurbilek orain arte galdu izan dituen aukera guztiak behingoz hartu eta aurrera ateratzea. Adibide batzuk jarriko dizkizuet, azkar-azkar. Lehenengo adibidea izango litzateke, hori ibaian daukagun aguas garabasetako proiektua. Usurbilgo udala, bildu, oztopoak, behin eta berriro jartzen ari da, bai urbanistikoak, bai medioambientalak. Zertarako, proiektua aurrera atera ez da egin, eta hori argi esan behar dugu. Eta guk proposatzen duguna da, horren aurrean lankidetza, adostasuna, eta elkarlanean Usurbilentzat hain estrategikoa den, eta kirola alorrean hain estrategikoa den eta hain garrantzitsua den proiektua aurrera ateratzea. Gero, bigarren adibide bat izango litzateke tren estazioa. Gaur egun daukagun tren estazioa ez da Usurbilek merezi duen tren estazio bat. Eta egunero erabiltzen dugunontzat egia da puntu beltz bat dela. Eta esan dezakegu, agian Euskotrenek egin dezakela, eta egia da, Euskotrenek trenari dagokionez egingo du egin beharreko guztia, baina Usurbilgo udalak asko dauka egiteko irisgarritasunari dagokionez, edo bi aldeak konektatzeari dagokionez, eta horretan Usurbilgo udala zentratu beharko da, eta Usurbilentzat gainontzeko herriekin eta Gipuzkoarekin konektatzeko daukagun transporte hainona hobetzeko eta momentu batean behar dugun transportea edukitzeko momentua iritsi dela eta horretan zentratu beharko dela. Hirugarren adibide bat izango litzateke eta lehen Xabik komentatu du
da bidegorriaren sarea. Planifikatu gabeko sare bat da, ez dago planifikatuta, hemen hasi, hor bukatu, berriro hasi, berriro bukatu, eta Usurbil ondoko herriekin konektatzeko beharrezkoa da planifikatuta daukagun eta planifikatuta egon beharko duen bidegorri sare bat edukitzea. Horrela adibide asko jarri daitezke, adibidez aurreskolaren doakotasuna eta beste asko. Baina gauza batetan zentratuko naiz eta da hori lehen esan dudana, lankidetza, adostasuna, akordioa eta ja Usurbilek ezin ditu aukera gehiago galdu eta momentua da elkarlanean aurrera atzeratzeko Usurbil eta Usurbilek behar dituen proiektua. Ez da mirari, auzuen arteko eta herrigunean arteko ezberdintasunak. Zer proposatzen dugu hori konpontzeko? Zalo bere bat. Bueno, herriko zenbait auzoetan, Aginagan, Txokoalden adibidez, biztanlegoa gutxitzen ari da. Bertakoak zahartzen ari dira, gazteak kanpora doaz bizitzera eta ondorioz auzo bizitza desagertzea dator. Eta azkenean auzo beraren desagertzea. Horregatik, guk uste dugu gazteak bertan bizitzeko erraztasunak eman behar direla. Diskriminazio positiboko neurriak ezarriz. Etxe bizitza sozialen sustapena erraztuz eta lehentik dagoen eraikuntza parkearen balioa eta birbaitzea babestuz. Eraikuntzarekiko oztopoak alde batera uzteko garaia da. Bestalde, oinarrizko zerbitzuak eta udaletxea bera hirigunean kokatzen dira. Honek etengabeko joan etorriak eskatzen ditu auzo eta hirigune artean. Guzti hori kontutan hartuta, eremu horietarako biztanleen bizi-kalitatea hobetzeko honako proposamenak dakartzagu. Batetik, Santuenetik Zubietara doan bidea egokitzea. Errepidea zabalduz. Beharrei eta arazoei irtenbidea emanez, baina bertakoen egoera eta izaera errespetatuz. Aginaga Txokoalden tokiko errealitatetik, hau bertako pertsona eta enpresekin, hazkunde autoktono eta jasangarrirako aukerak sortzeko azterlana egingo dugu. Dimentsio anitzeko ikuspegi batetik, alderdi ekonomikoak, sozialak eta ingurumenekoak kontutan hartuta. Eta, bukatzeko, gaur egun autobusaren bitartez gauzatzen den auzoen eta Usurbilgo kaskoaren arteko komunikazio publikoa indartu egin behar da. Beraz, guk proposatzen dugu herriko barneko garraio zerbitzu osagarria ezartzea. Batez ere, hirigunean egiten diren kirol, hezkuntza, kultura eta osasun jarduerekin lotuta. Ziur naube bai, proposatzen ditugun neurri honek, auzoen eta herrigunean arteko desoreka horrek murrizten lagunduko duzkula. Eta oin, bakit desiatzen zaitziela pintxotxua eta traua hartzeko, baina amaitu aurretik, uste jaten labur-labur, amaiera polit bat ematia. Eta amaierakin, ikusi oso moduen daukut talde berri bat, indartsua, gaztia, eta ilusioz betediko talde bat dauko. Horren, Usurbilek, erabakiko hau, azken maiatzak 28an iritsi bigare bidegurutze batera, eta Usurbileko jendeak erabakiko hau betiko politika grisetan, sumisioan eta konformismo horretan jarraitu, hala, Eusko Alderdi Jeltzalearen eskutik aukera berriengatik apustu egin. Hori da aukeratu beharko dana maiatzak 28an. Horrela, batera.